Bai, haurek ezakien telefono egetxien, auxilio soziala zan, da bost bat neska ero goten zien, da jefi Amparo Santanen da hortun da biarritutzena Marcos. Zuen tio benitioi jateko ekartutzena txarrezentzak. Txarrezentako jateko ekartutzena. Eta Maricruz, Leoncio Rotxategi zen Andriek, eta ben kozinera. Da alaba bipe, ea ben bierra hor denbora txomate. Tere eta Timot. Timotea eta Teresa. Eta horren hortzuk ziren? Noen alabak? Marikruzenak? Marikruzenak. Marikruzen alabak. Marikruzen alaba ziren. Bai, da gero hor egon zan bai biherrien, egon ziren, Eskerren Andrieta, ezta? Bai. Izenekinak hortan za? Inez bat, da gero bestie Eskerren Andriek, Inez bai, horrek irasolako izien horrek. Hori da. Eta hor biherrien torreti hau zan, Bai. Biherri jabie. Bai, eta gero zuek eukizen joan etxien telefonua. Telefono publikoe, herri guztireko errekauekin geixuok eta los vivos y los muertos, patas y palante. Eta auxilio sozialekuek inoz harakoten ziren berbetan, ezta? Bai, agitxi etorten ziren. Diferenti gainoa zen da. Aquellos tenían mucho cuidado. Da telefono mobilik ezauen orduen, mensajeria arian. Zer zeten zan? Zuek abiso bat jasotzen zenuen, eta zuek abiso hori auxilio sozialera horite zenuen izan. Etorri bierba ben telefonora mate bierreiten, dila fulana de tal, que fulan tal le va a llamar a las 3:30 o a las 5 o lo que sea. Detorten ziren, itxata bien telefono joarte, eta gauken lokutorizio esaten zana, aparte lehenengo kopi zuen, kabinatxo bat, antzartu eta berberentiko. Behien gonke telefonoa, baina gozen hauen partikular moduen berbaiteko. Eta ara joten zan, sarrikian nausize? Nausize, Doña Inés. Doña Inés ez? Ez, Amparo. Amparo. Amparo.